Aupa matematikari gazteok, zelan unibertsitateko lehenengo egunak? Hemen gaituzue berriro lehen egun hauetan izan ditzakezuen zalantzak argitzeko. Gaurko bideoan, oinarrizko matematika irakasgaian landuko dituzuen zenbait kontzeptu azalduko ditugu. Guztiak, multzo teoriarekin lotuak. Lehenik eta behin, multzo teoria zertan datzan ikusiko dugu. Eta baita, haren historiari buruzko ideiaren bat ere. Ondoren, notazioari eta oinarrizko eragiketei buruz hitz egingo dugu. Eta bukatzeko, multzo teoria matematikako zenbait adarretako oinarrizko kontzeptuak definitzeko erabilgarria dela erakusten saiatuko gara. Az gaitezen! Multzo teoria multzoen propietateak eta erlazioak aztertzen dituen logika matematikoaren adarra da. Multzoak objektuen bilduma abstraktuak dira. Normalean, matematikan, zenbait propietate betetzen dituzten zenbakiak izaten badira ere, mota askotakoak izan daitezke multzoak. Esate baterako, aurrerago ikusiko dugun adibide batean, multzoak hainbat koloretako forma geometrikoak izango dira. Multzo teoriaren lehenengo ikerketa formala George Cantor matematikari alemaniarrak egin zuen 19. mendearen amaieran. Hasieran, matematikarion artean eztabaida gogorra egon bazen ere, laster onartua izan zen teoriaren erabilgarritasunaren ondorioz. Izan ere, multzoak erabakigarriak izan ziren zenbakien, funtzioen eta hainbat egituraren eraikuntzan. Ezer baino lehen, aurrerago emango diren definizioentzat ezinbestekoak izango diren bi kontzeptu aurkeztuko dira. Zehazki, multzo unibertsala eta barne kontzeptua. Multzo unibertsala matematikan omega letra lerriz idazten da, eta multzo honen berezitasuna multzorik handiena dela da. Beste edozein multzo bere barne egonik. Bestalde, elementu bat multzo baten barne egotearen kontzeptua, hots barnekotasun erlazioa, matematikoki ikur honen bidez adierazi daiteke. Hau oso bisuala da irudi honetan ikusi dezakegun bezala. Jarraian, multzo teoriako eragiketa nagusiak azalduko ditugu. Hasteko, multzo baten azpimultzo bat zer den ikusi behar dugu. Multzo bat beste multzo baten parte izango da lehen multzo horren elementu guztiak bigarren multzoaren barne badaude. Kasu horretan, lehen multzoa bigarrenaren azpimultzoa dela esango dugu. Matematikoki ondorengo eran ulertuko genuke. Beste baliabide garrantzitsu bat, multzo bat izan da, bere osagarria kalkulatzea da. Demagun gure multzoa A dela. Orduan, haren osagarria han ez dauden omegako elementuek osatzen dute. Ulergarriagoa izateko ekuazioa hurrengoa izango litzateke, eta hemen ikusi dezakezue grafikoki irudia. Eragiketei amaiera emateko, bideo honetan beste 3 landuko ditugu. Bildura, ebakidura eta kenketak. Ikus dezakezuenez, bildura eta ebakiduraren arteko desberdintasun nagusia edo eta horien arteko kontrastea da. Izan ere, bildura han edo ben dauden elementuek osatzen dute. Bestalde, ebakidura han eta ben dauden elementuek. Amaitzeko, kendura, aken be, han dauden eta ben ez dauden elementuek osatzen dute. Beste era batean esan da, a eta beren osagarriaren arteko ebakidura izango litzateke kendura. Behin azalpenak emanda, zuek etxean praktikatu dezazuen ariketatxo bat prestatu dugu. Guk galdera bota ondoren, zuek bideoa gelditzea gomentatzen dizuegu. Ez tranparik egin. Prest? Galdera hurrengoa da. Zein izango litzateke A eta Z multzoen arteko ebakidura? Zirkulu urdina. Oso ondo. Ohikoa ez bada ere, aipatu daiteke matematikak esan nahi metaforikoa ere eduki dezakeela. Adibidez, zein da bideo honen entzuleen arteko ebakidura? Ziurrenik, multzo teoriaren inguruan apur bat gehiago ikastea nahi duzuela. Multzo teoria sortu ondoren, teoriaren oinarriak asko erabili izan dira matematikako adar askotan oinarrizko kontzeptuak definitzeko. Jarraian, aipatuko ditugun adibideak zuentzat ezagunak ez badira ere, karreran zehar agertuko zaizkizue ziur. Algebran, talde, eraztun edota gorputzen definizioek multzo teorian dute oinarria.
Halaber, espazio topologiko edo neurgarrien kontzeptuak estuki lotuta daude multzoekin. Bukatzeko, probabilitatean zorizko aldagaiak eta gertaerak multzoen bidez definitzen dira. Beno, hau izan da guztia matematikari gazteok. Espero dugu bideo hau lagungarria suertatu izana. Hori bai, zalantzarik izanez gero, idatzi iruzkin bat eta ahalik eta lasterren erantzuten saiatuko gara. Zaindu eta eutsi goiari. Matematikari bihurtzeko bide gogorra da, baina ederra ere bada. Eskerrik asko.